Arratsaldeon ikusleok, zer moduz, Euskal City saioa hasteko desiatzen? Gaurko saioa ere sorpresaz beteri dator. Izan ere, aurrez ezagutzen ez diren bi lagun gonbidatu ditugu eta aurkezpenak egin ondoren euskararekin izan dituzten esperientzia gurekin elkarbanatuko dituzte. Honezkero, zain egonen dira gure gaurko gonbidatuak, beraz ez naiz gehiago luzatuko eta goazen ezagutzera. Ea ba, nondi datozen gaurko gure gonbidatuak, arratsaldeon, ongi etorri Euskal Cityra, Xaloa Telebistara. Aurkezpenekin hasiko gara, ongi baderitzozue, zurekin hasiko naiz, bai etxekoek, ja bai zu ezagutzen joateko, zure solaskideak baita. Kontatu iguzu, nortzaren, ondi zatoz? Pues Amaia dut izena eta Antxoinetik nator, hemen Iruñan bizi naiz. Eta oraintxe bertan lanean nago, hezitzaile bezala. Eta, bueno, pues, ona etorri naiz esperientzia bizitzera. Hori da, eta animatu zara, ausarta, ezta? Bai, seguro bai. Esan duzu, hezitzaile bezala ari zarela, hemen Iruñan bertan, Antsoainen, edo? Bueno, Iruñeko herri batean, ondoko herri batean, Gares deitzen da. Garesen ari zara. Bai, aurre eskolan. Eta gustora, bai. Bai, gustora, baina, kurtso hasierarekin indartxo. Badu lana, bai, iraia badu lana. Bai, eta gogorra egiten da, baina, bueno. Luzea eta gogorra, baina, bueno, martxa hartuta ja behintzat. Zure solaskidea ezagutzera joango gara orain, nor zaitukuzu? Iñaki naiz. Iñaki? Eta hori berriozarkoa. Hemengoa, orduan, hemen bertakoa. Bai, oso hurbil. Bai. Zaudetea. Eta hori, eta eskulturan ibiltzen naiz. Ara, hori berria dugu, eskultorea zarela esan dezakegu? Bai. Programantan ez baina, ja esan dut, Xaloa Telebistan. Ara. Eta gero hori, gero irakaslea ere, eta egurtaia irakaslea. Bueno, biok daukazu hori aman komunean orduan, irakasleak zaretela esan dezakegu biok. Bigote, gaur badakizu hemen hitzordua duzuela, Euskal City saioan, solaskideak izango zarete, eta alde batetik eskatuko dizuegu, euskararekin izan dituzuen esperientziak, bai arlo pertsonalean, bai lan munduan, horren inguruan zerbait kontatzea, baita dituzuen hausnarketak ere bai, eta hortaz aparte bai jakin nahi nuke, bai eskulturgintzaz, noski, zuen ben izan da, aprobetxatu nahi dugu gehiago ezagutzeko hortaz. Hori berak, galtu barko dit. Eta, bai, ziur Amaia eta Amaia, zure aldetik baita jakin nahi dugu irakaskuntzan, euskarak duen paperaz, eta, guzti hortaz, entzun nahi dugu gaur hemen Euskal Cityn. Beraz, bakarrik utzeko zaituztet, baina, gero itzuliko naiz, ean nola zoazten ikustera, bai? Prest orduan? Bai. Venga ba, gero arte. Aio. Piñari gabe. Amaia. Antsoain. 25. Aurre eskola, irakaslea. Ez nintzen, egiten dut lan. Zaharra. Pues normalean alduan eta jende gehienarekin. Lanean, batez ere, eta gero lagunen artean gero eta gehiago. Igual nire kuadriarekin gehiago. Eta baita ere bultzatu eta horri indarra eman. Ikaz. Ez, zukaz. Zukaz. Ez. Pues zaila ikusten dut, jende helduagoa ez dakielako euskeraz orduan, badago indarra hartzen poliki-poliki eta gaur egungo nik uste gurasoak bai sartzen ari dira euskara munduan eta euskaldun berri bihurtzen. Opainaki, esan duzun bezala, bazara hemen Berriozarko eta arreta dituna hau eskultura izatea. Eta gero baita ere bestalde, adibidez, euskaraz egiten da zure lanean? Bai, ni klaseak eta eskulturak egiteaz aparte egiten duana ere da zuzeneko hori performanceak. Eta orduan herrietara joaten naizenez,
hori motozerrarekin edo gubiekin, vale. eta zuzeneko eskulturak egiten ditut. Orduan, hor, mugitzen izten Euskal Herria osotik eta hor hola, euskera nabari, segun ez? eta ze herrietan euskaraz da dena, edo erdia, edo orduan bai. Euskara astebururo edo asteburu asko. Eta igual, herri kirolak edo antolatzen dituzten herrietan edo festak edo zerbait daudenean? Gehiago merkatuetan edo bueno. bai, horrelako azoketan, ez, gauza horietan, orduan hor beti, ez, herriko jende gehiago harremana dago. eta herriko jendearekin azkenean Bai. igual solasten duzu gehiago euskeraz. Ez da berdina egiten baldin baduzu herriberan edo ez dakite, kanan edo bastanen, ez, baina azkenean, eta hori ikusten duzu ere, pues, geografiako, ez, Eta tokaztaizu adibidez Euskal Herritik kanpo egitea zerbait azokaren batean? Oraingoz bakarrik Errioxara joan naiz. Bueno. Bai, baina gertu dago, gainera hori, Alfaro, muga justo, baina bai, aldaketa dago beti. Baina ondo dago ikustea, ez, nola kilometro gutxitan aldatzen den dena. Dena, bai. Bai. Dirudi gaudela beste leku batean. Eta zure lana zein da, edo zer egiten duzu honetaz aparte, astean zehar? Honetaz aparte, orain ja klaseekin hasten, ez, urritik aurrera, klaseekin eta horrela maietz arte. Eta ze adintarte Denetarik, daukazu? helduentzat. Gero ere eman ditut kurtsoren bat, baina ez tailakoa baizik eta igual moldeekin edo marrazten txikientzat, baina... Eta euskeraz daude kurtsoiek eginak edo elebidu? Bai, egin nuen bat, oraingoz. Probatu nuen, oso ongi atera zen, pasan urte, ez da urten. Eta hori, eta gehienak euskaldunak ziren, umeak. Baina, elebiz. Normalean, eta helduenak ere elebiz. Bai. Azkenean... Bai, denetari dago. Moldatu behar, ez? Gure gizarte azkenean. Claro, azkenean, egin moduzu euskeraz edo erderaz, eta moldatu behar. Eta zu, hori. Ni hezitzailea naiz, eta, nago aurre eskola batean lan egiten, bati urteko txikitxoekin, orduan, da nahiko zaila, baina, azkenan haren lana eta aukeratu dut hau, gustoko dudalako. Orduan, bai egia da, nire aurre eskolan, aurten izan duela zortea eta euskalduna da aurre eskola eta euskerako klasea daukat. Eta, egia da, D eredua gero eta gehiago uste dut bultzatzea dela helburua, edo gizartean behintzat ikusten da ez, edo teleberrian edo igual indarra hartzea dela horietako helburu bat. Bai, eta beste modu batez eta integratuagoa hori da. Gabe. Iñaki. Aristegi segun nana, baina berriozarkoa naiz berez. 37. Eskultorea, taile irakaslea. Zaharra, bi urtetatik ikasi nolako. Lagunekin, familia, arrebarekin eta orokorrean. Taldekidekin gehiago. Batzutan beste batzutan ez, hori, normalagoa izatea. Zukaz eta jaietan ikaz. Nire ustez nahasketa daukadala eta berehala harrapatzen ditut euskalkiak edo, ez, zoritxarrez ez. Hortaz baita, igual, nire gurasoak adibidez ez dira euskaldunak, baina bai saiatu direla euskaltegietan edo kurtsoak egiten eta poliki-poliki gurekin ere harremana izateko, nirekin eta nire araiarekin. Orduan, txikitatik, hori da, ulertzeko ere, eta txikitatik egia da, azkenean ikasketa guztiak egin dudala euskeraz. Eta egia da, haiez, amorru handia ematen didana da, gaur egun hizkuntza ofizial bezala ez izatea, ze adibidez, igual atera behar dugu ega edo ze bata, eta nik uste ez dela justoa. Titulo bat atera behar duzu, ingelera bezala, frantsesa edo beste edozein hizkuntza bezala. Eta zure bizitza osoan zehar egin dituzu ikasketa guztiak euskeraz, eta batean jarri behar dizute titulo bat hori neurtzeko. Niretzat injustua. Eskatzea bezala gaztelerako titulo bat. Hori da, nik uste igual erderakoek ez dutela aterako. Edo saiatu behintzat, baina haiek ere pasatzea proba hori eta... Bai, niretzat, eske, jartu nahiz... Hori da hezkuntza sistemaren gauza, azkenean dena dira puntuak, dena dira... Ni horren pixko bat, ikusten dut pixko bat, aldatu joan behar... Nik uste aldaketa bat izan behar duela, ze bestela, gero eta jende gehiago sartzen da igual euskara ikastera,
eta azkenean hori nola neurtu gelditu beharko luketela nik uste. Eta zenbat daramazu hezkuntzan? Hezkuntzan, oraindik oposaketak ez diren ezatera, nago edo kontzertatuetan edo pribatuetan, eta berez, hau da hirugarren kurtsoa. Hasi nintzen baja batzuekin, gero aurreko urtean egon nintzen beste aurreskola batean, eta aurten berriz bueltatu naiz baja hori egin nuen aurreskolara. Orduan, moldatzen eta hori da, egia da, zortea dudala ez, nire lanan aritzen naizelako eta hortarako ikasi dudala, orduan, eta gainera gustatzen bali hori da, gustatzen naiz, gustatzen zait eta disfrutatzen dut, bai. Zuk adibidez, igual ez, azoka horietan, baita ere egongo zaila gustora hor. Bai, niri denbora oso azkar pasatzen zait, esan edo nik lanean nabilen bitartean, jende asko gustatzen zait, hitz egitea, eta... Eta igual egiten duzun bitartean baita ere, igual burua ez, deskonexio momentua, eta horrekin zaudela bakarrik. Gehien kostatzen dena da prestatzea. Gero, hor zaudenean, ateratzen dena eta kitxo. Bai. Eta adibidez, deitzen dizute, igual, astebururo non eta nola egoteko edo nola doa hori? Jaietan edo, egiten diren merkatuetan, hori, azoketan eta hola, Hondartza. Denetarik. Bai, egia da rap, adibidez, ez dudara entzuten, baina, gero, moldatzen naiz. Ez. Didea, eskolan. Ez dakit. Uda honetan, baina ez dakit esaten. Orain ez, banoa gimnasiora, baina berez kirol zehatza ez. Bai, noski. Asko. Tailandia. Eta egin Berriozarkoa izaten egin duzu hemen, zer Berriozarren? Bai, jaietan egin nuen. Bale. Bai, egin nuen Akarbeltz, zuhaitz batetan. Bale, ez nintzen egonari justu agurten, baina... Lehortu zen hori zuhaitz bat eta erabili genuen. Hortarako. Bale. Bai, horretarako. Ez duen ikusi ni. Bai, beste batetan egon izela herri kirolak eta ikusten arratsalde, baina aurten ez din izan nuen. Eta hori. Primeran. Eta bidaiatzea adibidez gustatzen zaizu? Bai, asko. Momentu honetan aurten gutxiago, baina eta azken aldi honetan bai atxeden bat hartzen duela oso lasai. Bidai txiki bat erlajatzeko, asteburu luze bat, lehen ez nuen egiten, igual agian nengoelako lasaiago urtean zehar, baina orain lan asko daukadanez, deskonektatzeko behar dut. Eta gero beste bat, aurten adibidez, banoa Bulgariara ez, baina taiatzera, Arforum batetara, orduan da horrelako bidai bat. Asko gustatzen zaidala, azken finean atzerriko jende pilorekin elkartzen zara, ez? Aurten egon naiz Turkiako jendearekin, Errusiako jendearekin, eta hori konpartitzeko ere. Eta hortik ere atera daitezke beste lukuetarako joateko ez, eta gainera... Aukerak. Modu horretan ere bizi dezakezu lekua beste modu batetan. Gainera zuk egiten duzunarekin eta maite duzunarekin. Azkenean baita ere bestekin konpartitzea hori da. Bazaz, turista bezala, baina gero baita ere lana egitera. Horregatik garrantzitsua da hizkuntzena, ez? Horregatik gustatzen zaitu ere hizkuntzak, jenderekin, azkenean kanpora ateratzen hartu eman hori izateko. Ni konturatu nahi zaibidez, behar duzula pixka bat kulturilla izatea besteekin ere hitz egiteko eta harreman hori edo solasaldi hori momentua sortzeko. Eta lehenengo aldiz ere gertatu zaidana zerbait antzekoa. Izan zen euskararekin hasi nintzenan, baina hitz egiten, ez ikasten. Ez berdina dela. Nik hori ikasketak bukatu nituenean euskaraz, hasi nintzen ziklo batekin, goi ziklo batekin hola gaztelera zena bakarrik eta hor esan nuen. Edo hitz egiten hasten naiz, oso gutxi hitz egiten nuelako ordura arte. Bai idazten nuela, bai irakurtzen nuela, baina ez nuen hainbeste erabiltzen. Batez ere familian ezin nuen, lagunen artean ere zaila zen, orduan hor hasi nintzen aldatzen, eta hor aldatzen da ere zeure ikuspuntua. Euskarari buruzko ikuspuntua? Eta herriari buruzko. Baita ere, nola ikusten dituzun besteak? Bai, eta ulertzen dituzu gauza asko, toponimioak edo nondik datozen gauzak, ez da berdina erlazioak ere aldatu nituen,
lagun batzuekin, erdaratik euskarara pasatu ginen, eta hori zaila da, baina lortzen denean. Nire kuadrian adibidez gutxinaka baita ere bagoaz hor, indarra ematen eta garrantzia ze guztiak iaia gara euskaldunak eta diozu eske hitz egin behar dugula baita ere gure artean euskeraz. Ze gero adibidez bagaude euskera bai, gure artean baita ere hitz egitea. Mendia. Denetarik, erregetoia barne, ala beharrez, leku guztietan dagoelako, baina batez ere metala, edo roka, edo... Ez, saiatu bai, gitarra, baina astirik ez. Bai, baina ere astirik ez daukat. Azkenekoa, orain banago bat irakurtzen, baina azkeneko irakurri nuena Printze Txikia, baina italieraz. Azken beste ikusten ditut. Uste dut azkenekoa, ez dakit, baten bat oso aintzinekoa, hola, ez dakit, Gladiator olako zerbait, ondo pasatzeko eta burua deskonektatzeko. Oso erraza denez, eta ez denez asko pentsatu behar. Txirrindula, leku batetik bestera, txirrindularekin noa, orduan egunero kilometro asko dauzkat egiteko. Bai. Azkeneko bidaia, Elantxo bera. Oso urrun, baina etorkizunean urrunago. Bai, alde horretatik lan asko egin behar da. Gero eta jende gehiago ikasten duelako, baina erabilera ez da nabaria. Ez da nabaria eta nik uste horrekin batera bizitza osoan zehar ikasi dugunak euskaraz, eman behar diogula garrantzia eta euskaraz hitz egin gero eta gehiago. Bai gure artean eta baita, igual, ikasten ari den norbaitekin. Guk hitz egingo dugu euskeraz eta bera ere egongo da pozik igual bere ikasketa prozesu hori aurreratzeko, ez? Bai. Ez dakit, baina bueno, egia da azkenean zaila dela, nik uste... Baina bueno, poliki. Zaila, gauza asko daude hor azpien ere ez egiteko, baina ere da oso komoda garela. Bai. Oso komoda garela eta elebiz egitea momentu batetan edo. Ez, edo... Bai. Ez dakit. Gero baita ere dirudi ez dakizula norekin igual hitz egin dezakezun, ez? Euskalduna den edo ez, edo... Igual nahi zara ostatu batean, nahi duzu zerbait eskatu, adibidez garagardo bat, baina eske igual ez dakizu euskaraz jakingo duenik, orduan ja, baduzu hor lotxa hori edo beldurra eta, erderaz egingo dut. Asteburu honetan, bertan, hori, igandean, olaztien egon nintzen. Eta jende guztiak hurbiltzen zitzaidan, eta gazteleraz hitz egiten zen, kriston azentuarekin. Eta nintzen nuen, baina... Eta nik, gero haien artean, euskaraz egiten zuten, eta ni euskaraz egiten nien. Akaro, kanpotarra nintzenez, uste zuten, eta horrelako gozak egiten nituenez, uste zuten, zu nongoa zara, ez, edo... Claro, ez nahi zen esangoa, ja, gaztelera. Ja, dirudi, atzerritarra izan da, ja... Eta haientzat normalena izango da euskara. Orokorrean, ez gaztelera, hemen bezala ez, agian hemen bai gaztelera egiten duzula gehiago, eta gero euskara segun horekin, ez daukazu zure jendea. Bai. Baina... Eta, adibidez, kanpora joan zarenean lanagatik, elkartu zara edo topatu zara euskaldunen batekin? Bai, pasen urtean topaketa zen folk musikaren inguruan, hor Bulgarian. Musika folk eta gero ere artistak, artista plastikoak. Orduan, Mielotxin joan zen, eta nahiekin abeslaria euskalduna da, euskaldun berria uste dut. Bai, euskara entzun zenan. Denetarik, pixko bat frantsesa, pixko bat ingelera, pixko bat denetarik. Ja, denetarik. Egia da gero eta baita ere musika taldeak ere egin dituztela, ez? Berri txarrak uste dut egon dela Asian, ez dakit. Egon direla, hori da, Estatu Batuetan, Gatibu orain grabatuko du bere diskoa, Estatu Batuetan, eta, igual, bazazor munduan ere euskarako... Bai, Estatu Batuetan gehiago entzun daiteke euskara. Bai, eta gero jende asko azkenean bizitzen dela kanpoan, eta igual, erderaz edo euskaraz hitz egin dezakezula beraiekin. Ni idea, ez dakit. Bai, lotxa pasadu eta zertako esan hori. Ez dakit. Euskaraz gehiago hitz egitea eta gero gunere bat, non igual gazteak elkartzeko edo ostaturen bat edo igual giro hori izateko.
Antxoain ez da oso handia. Osea, pues ostaturen bat igual, ditugu ostatu politak, baina gero, hola, berezia, egia da badugula Antxoain herri zaharra dagoela mendian. Orduan, pues, araigo eta ikusi. Pues gustatzen nahikotxo Ultzama eta Baztan aldea. Labana? Ez dakit gero. Metxeroa igual. Eta, pues orain, hola bapatean ez dakit, baina bueno, Labanan ikuste baietz. Boa, nire. Bai, badira. Orain ez dakit esaten hor, baina bai, badira bai. Asko bilatzen du orduan, gero agian urte bat... Zortea badugu ere, aldugunok. Bai, urrengo urtean gehiago. Hori da, hori bakarrik, urrengo urtean igual gehiago. Eta adibidez, gero baduzue denbora han egoteko turista bezala? Pasan urtean ez, 4 egunetarako joan ginelako, orduan ez, gainera lan egin behar duzuan, eskultura bat egin. Eta gainera neurriekin konfunditu ziren, nahastu ziren, bai. Eta ekarri barrean bor txikitxo, horrelako zerbait ez, ekarri ziaten boskoitza. Eta ordu berdinaten egin behar nuen. Orduan, bai. Kostata. Bai, ni ustez horregatik errepikatzen dudala, gustatu zitzailako asko ni sufritzaitu. Beste, eta diztu, venga, aurten berriz ere igual. Bai. Venga, ja, bueno, igual aurten erena. Eta zu aurre hezkuntza ikasi duzu eta aurre hezkuntza, osea, esan dut. Bai, goi maila egin nuen. 0-3 tarteko adinekin egoteko. Orain sartu naiz unibertsitatean, eta, bueno, pues, da distantzia, eta, bueno, da erderaz, ez nuen hemen upnan ikasi naiz, da presentziala orduan adibidez, lanarekin eta ezin dut dena aurrera eraman, eta, bueno, pues erabaki dut hor egitea unirren, eta, bueno, pues poliki-poliki egiazkenean, pues bazaudela lanean, eta baita ere hor ikasten, orduan dizu, pues denbora tartetxo bat gaur arratsaldean, eta poliki-poliki. Eta, bueno, egia da lana, pues, lana eta ikasketa azkenean, pues igual, etorkizunari begira, azkenean ez dakizu zer gerta daitekeen, orduan, pues, egin nuen goi maila, gero psikomotrizista izateko beste kurtso bat, orduan orain naiz psikomotrizista, eta gero, pues, sartu naiz aurrezkuntzan. Así que, bueno, lagunen bat, bueno, asko dauzkat. Bai, nik ere. Hezkuntzan eta hola oso normala da, eta gainera neskak, gehiena neskak, horrela. Eta bai, masterrekin eta hobetzen, eta hola, baita, baina orokorrean. Aiez nire lan taldean orain bakarrik gara neskak. Mutil bat egon zen, baina, bueno, pues bere... Zara nahi dut aurre hezkuntzan, batez ere. Aurre hezkuntzan batez ere, bai. Lehen hezkuntzan ja sartzen da pixka bat ja... Hori, mixta, baina aurre hezkuntzan dirudi aurrekin gehiago hau dela emakumeak edo. Hori da, oper bezala, ni atzerrian egon naizela edo hola, oper bezala ere, normalean atzerrira doazen pertsonak neskak dira. Neskak, nire kuadriako bat egon da oper bezala Irlandan, eta baita elkartu zen jende gehienarekin, hemengoa edo beste herrialde batekoa, neskak ere, bai? Mutil gutxi hori egiten, baina bueno. Txiste edo esaldirik hoberena? Orain ez daite burura etortzen horrela, batean. Momentu honetan agian. Nire herriari, Berriozarri, ez dakit, baina agian gazteentzako ez, gauza gehiago gotea ez, aukera gehiago edo, eta baina orokorrean ondo ikusten dut. Aristregin denetarik, ez dago izarrez. Orduan, nire herria, lagunekin, aintzinean bezala sokatira egin, asko nekatu eta gero afaldu eta trago bak hartu. Bizteko, asko gusten zait Donibane Garazi. Nire herritik, egur zati bat, eta gubiaren bat albaldin badut. Bai, txokolatea asko gusten zait. Bai, 80ko hamarkadan edo 70. hamarkadan hori euskara bultzatu zuen edonor, ez?
nik adibidez hori, nire inguruan irakasle asko dauzkat, eta gainera goi mailako zikloa egin nuenekin daukagu harreman oso ona, eta zortez, 3 gaude hortaz lan egiten, eta, bueno, hola ere gauza konpartitzen dituzu, ze aurreskola baten egiten bauzu lan, segun ze adintarte duzun, 0-3 tartea oso polita da, baina gogorra baita ere. Aldean goda, eta segun ze... Hazkuntza ikusten duzu hor, bi ez, baina 4 hilabetetatik aurrera sartu daitezkete, orduan, klaro, imaginazazu, hori da, osea, bere beharra eta 2 urte egiten neska edo mutil batekin. Eta baten bat arazoren bat baldin baduka. Hori da, behaketa, oso garrantzitsua. Eta gainera, ratioa, hezkuntzak jartzen dituen ratioak azkenean, dira, nik adibidez aurten baitut 12 niretzat. Eta hor dago topea, baina 12 ez zitzaile bat. Bada. Así que, baina, nik nire bidaian ez dut osea, nire lanean ez dut bidaiatzen. Nahiko txo da, 12 aurrola. Bai. Baitugu hori oporrak eta, egutegiarekin batera, baina... Ni horrekin, gogoratzen ez, egin nuenean aurrekin, kursoa, zen lehenengo hezkuntza. Koak. Eta aldea zegoen 8 urteren artean eta 11koak. Amaikakoak egiten zuten gehiago, eta oso ongi, Biegun ziren, lehenengo oso ongi. Gauza asko zeuderako egiteko, baina bigarrena zela marraztea bakarrik, txikiagoak direnak, berehala bukatzen zuten. Ikusten da hor, igual, urduritasuna edo ezin dutela hainbeste denbora egon eserita. Azkenean gero baita ere lehen hezkuntzan daude nahiko ordu eseritak. Hor, klasean edo zerbait, ez, baina... Egia nik esperientzia izan dut, ez, monitore bezala egon naiz kanpaldietan, eta, justo zen 7-12 tarte hortan, eta, nabari, ezberdintasuna nabari, 7 urteko batekin eta 10 urteko batekin. Da, vamos... Bueno, gero dagoenetarik, Hombre, klaro, dagoenetarik, baina normalean, aldea ikusten da beti. Bere munduan dagoena eta egiten du bere lana eta jarraitzen du. Eta besteak daude hor, ehaze moska pasa den. Baina, horrek gauza asko ikusten dira, etorkizunetik begira. Baina onak, esan egut. Bai. Diozu hau, igual, izan daitekeola, tal. Eta lanbideak eta dena, nire ustez. Gero ja baita ere, gaur egunez, ez dakit gure gizarteak sartzen dituen balore edo dauden gauza horiekin, ja igual 7 urtekin diote zer nahi duten zer nahi duten egin bere etorkizunean eta ez dakite zer den irakaslea izatea edo azkenean ikusten dute eredua eta badira nik beti esaten dut direla ispiloa bezala. Baina da saltzen diotena ere, ez? Claro, ikusten duten haiek, igual, bere etxean, ez? O bere inguruan lagunak. Baina beste modu bat dago ere haiek entzuteko. Ez eta gauza bat esan agian, beste alde batetik ez, nire ustez. Eta zer gehiago, hezkuntzaz aparte eta bidaiatzetik aparte? Ez dakit, baina asteak egia da probeste dituala, adibidez nire atxaldeak adibidez baitut libre ez, ez noa txandaz lan egitera, orduan badut sorte hori eta arratsaldetan egia da edo lagunekin elkartzen naiz, edo gimnasiora joan, edo niretzat denbora hartu baita ere paseo bat eman. Adibidez, hondartza gustatzen zait pilo bat, baina mendia baita ere, esaten dut beti hondartza, betianik igual, hori da, pizka gehiago, baina mendia baita ere gustatzen zait pilo bat. Nik mendia esaten dut, baina hondartza ere. Hori da. Nik nahiago nuke hori hondartza mendiarekin. Hori da, baduzu hemen, jazta, venga. Abiez, jamartzara Donostira, ez, urbil dugula, baina hemen baita ere inguruan baitugu 1000 mendi oso politak. Esan dut, baina segun horrentzat oso urbil gaude, Bai. Nik uste urbil gaudela ere. Gure ikuspegia oso... Baina azkenan diozu, venga, kutxeatu kilometro aldetik txikia, baina normalean, ikusten ni baduka familia Argentinan eta jentzat, eguna pasatzera badoaz hori hondartzara, eta dauzkate 500 kilometro. Madrilera joatea bezala edo gehiago. Eta haiek pasatzen dute egunan eta bueltatzen dira. Baina ohituta daude, orduan da, segun eta
Segun eta nora edo, segun non bizitzen diren baita ere. Geografiaren gauza ere. A ber, guk egia da hemen dugun eguraldiarekin, nik uste igual otsaian ezin zarela Donostira joan. Osea, joan bai, baina bakarrik eguna pasatzera, baina beste modu batera. Uztaian hori da. Bueno, egia da daudela egun politak ere neguan, hasi que joan zaitezke hor disfrutatzera ez, baina bueno, Donosti oso polita da eta nire adibidez gustatzen zait asko joatea. Ni Gipuzkoa orokorrean edo... Bai. Bizkaia ere, Bizkaiako kostaldea... Guztien ze gehiago, igual jende gutxiago dagoelako... Ez dakit, diot, baina badago, esan egot. Eta herriak, agian ez dago hainbeste hondartzarik, baina... Ia ni ez naiz egon iaia Bizkaia, bai Bilbon eta baina badakit pendiente dudala, egin beharko duzu. Bai, pixka bat, gehiago Gipuzkoa. Urdaibai eta hola. Urdaibai, Gaztelugatxe, badakit, Lekeitio tal, osea, igual txikian nintzenean egon naiz, baina orain ja... Hori guztia, gainera oso erraza da egitea, gauza asko daude udan. Bueno, bikote, ez delako izjarioa, hasieratik hasi zarete eta gelditu gabe. Ezin geldi. Baina, primeran, ez da? Nola ikusi duzu zuek zuen burua? Ongi, gustora, elkarri galderak egiten eta ongi, bai. Errez atera da. Amaia pixka gehiago ezagutzen dut orain. Bai, bastante gehiago. Bakoitzaren lana. Batez ere euskararen gaia jorratu duzu hor atoperaino. Eta oso ongi, orduan, baikorra izan da, positiboa izan da esperientzia. Aurretz ezagutzen ez zenuten pertsona batekin hemen solasaldi bat izatea. Naturala, hola. Aipatzekotan nola bakoitzaren gandik, bestearen gandik zer egin zaizuen nola esanguratsuena, nabarmenena edo? Beno, agian hori haurreskuntzaren puntu hori, nik asko baloratzen dut hori, ni batez ere bultzatuko nukeena da hori kreatibitate hori ez, sormen hori, garai horretan igoratzen naiz, behin deitu egin duztela berrizarko haurreskuntzatik, zerbait egiteko aurrekin, zerbait kreatiboa, argiekin, bai testurekin, eta horrekin artea egin, eta haiei utzi. Orduan nire ustez oso garrantzitsua dela haiek evoluzionatzeko, edo ez, oso inteligenteak direlako, eta gero tontotzen dira. Nire ustez. Pentsatzen duguna baino gehiago, gainera, ni txikiekin nago eta... jartzen dira, mugatzen da, Ez egin hori, a ber, lasai. Ikasiko du bere hori da. Lege, bideratzen ditugu asko horretara. Limiteak, nik uste libreago baita ere bizi daitezkela. Eta zuk Amaia, beste zerbait aipatzekotan Iñakik esan duenetik? Zortea duela, bere lanean bidaiak egiten dituela, baina eta gero hori eskulturarena eta deigarria. Eta ez berdina, inoiz ez naiz topatu igual batekin eta hori azaltzea ez, baina interesgarria. Esan behar dizut lehenengo eskultorea zarela, Euskal Tititi pasatzen dena, beste jende pasatu da, baina eskultore bakarra. Bulgarian ere bakarra naiz. Beste guztiak argazkilariak eta marrazten dute. Bueno, bikote, hementxe amaituko dugu gaurko saioa, mila esker beste behin hemen izateagatik, Xaloa Telebistan, eta ongi izan, eta zuk zortean Bulgarian. Kontatuko diguzu, horretan. Beste programa batetan. Amaia eta Iñaki primeran moldatu dira, eta beste behin ere argi utzi digute gure gonbidatuek hizlari finak direla. Hurrengo saioan beste bi gonbidatu berri izango ditugu, beraz ez ezazue galdu. Bitartean, ongi izan. Agur! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.